Ongi etorriak jardunaldi honetara. Niretzat, nola ez oso berezia da jardunaldi hau eta bertan egoteko aukera ere kontutan hartuta transizio ekosoziala, ekonomia sozialaren bidetik zer egin hezkuntza esparruan, Gezki institutua eta Ekopolen artean antolatutakoa eta oso atsegina eta berezia da bereziki Gezki hemen ikustea ni ere bertako kide izanik. Orduan gaiari buruz azken aldian zoritxarrez esan genezake, ezta? Ikuspegi ekosozial batetik bolo-boloan dabilen gaia dugu hau. Egunerokotasuna zoritxarrez oso nabarmena da. Eta, esan ikastaro bezala, azken aldian hemen zaudeten gehienek ondo ezagutzen duzue UEU, uste hori bai, inorez ginala egon lehenengo saioan 1973an, ezta? 51 urte pasa dira, eta bakarrik esan, saiatu dela UEU beti noski egokitzen euskal gizartearen errealitatera edo beharretara edo saiatzea bere ekarpena, bere alea jartzen, ez? Orduan, ikastaroen ikuspegia formatu ere aldatzen joan da, pentsa 1973ean Hego Euskal Herrian oraindik ere euskara etzeran ofiziala eta Franco dituriko pertsonai bat oraindik bizi zenean, hasi ginen Ipar Euskal Herrian eta euskara eta unibertsitatea hurbiltzeko iaia dena zegoen egiteko eta lehenengo urratsak egiten, ezta. Urte asko pasa dira, hemengo batzuk ezagutu ginen Larraonan ere, barnetegi formatu horretan, eta bakarrik azpimarratu azken urteotan planteamendua dela, badakigu, ondo dakigu denok, paperak dena aguantatzen duela eta planteamenduak, egitasmoak egitea erresa dela, betetza, beste gauza bada, azken aldian, azken 2 urteotan esan nahi zehazki saiatzen ari gera, UEUko ikastaro guztiak izan daitezen gogoeta eta hausnarketa gune. Baita ere, zaudeten asko ezagutzen zaituztedanak oso ondo dakizue eta praktikatu duzue. UEU izan da, UEUren ezaugarrietariko bat izan da beti saiatzea funtzionatzea modu horizontalean, ez? Larraonako ikastaroak ezagutu ditugunak ondo ikusi ditugu hori, ez? Beste unibertsitateetan pertsona berak beste formato batzutan ikusten genitun bitartean, UEUn harremana oso hurbila izaten zen formalki irakasle eta ikasleen artean, ezta? Orduan, uste hori beti izan dela harribitxi bat UEUren gaian, UEUren baitan esan nahi dut, batez ere laguntzen duelako gaian gehiago sakontzen, ez? Hurbiltasun horrek laguntzen du gaian gehiago sakontzen, eta arrazoi oso sinple baten gaitik. Hemen gauden guztion ekarpena ziur aberasgarria dela. Eta desadostasunak ere ondo dakigun bezala aberasgarri izaten dira. Orduan, persona batek hitz egitea oso jakintsua izan da ere, eta beste guztiak entzun eta isilik egotea, hau da, ohiko eredua, guazen saiatzea buelta bat ematea edo iraultzen, ez? Hori da nolabait UEUren helburua, egitasmoa bereziki azken urteotan uste dugu badagoela nahiko heldutasun bide hori jorratzeko, eta orduan gaurko ikastaro honetan gonbidatu horretara, ezta? Gauden guztiak, lehengoan kide batek esaten zuen bezala, gaia baloio bat baldin bada, hemen jarri gelaen erdian eta denak ostikadak eman, ez? Gaina hola, orden haundiri gabe, ez? Gaiari bueltak eman eta ikastaroa aberasgarria denontzat, ezta? Eta horrez gain, eskertu nola ez, Gezkiri eta Ekopoli jardunaldiaren antolakuntzagatik,
esan dudan bezala, gaian egunerokotasuna ukaezina da, eta oparoa izan dadila, eskerrik asko. Itziber. Bueno, nik gezkiren ordezkari gisa ere, ongi etorri eman nahi nizueke da noi, eta eskerrak eman hemen egoteatik. Gezkik, Ekonomia Sozialeko Instituto gisa, noski zeresana eta interesa handia dauka gai honetan, baina bereziki igual Ekopol eta beste gai batzutatik datorren jendearekin lotura horrek nik uste berezi egiten duela ikastaroa, ezta? Orduan, transizio ekosoziala eta ekonomia soziala bidelagun, edo eskutik planteatze horrek ja badauka bere ekarpena, eta are gehiago, kasu honetan, eman nahi izan zaion ikuspegi praktiko horri, esango nuke, aterrizatzen da hezkuntza sistemaren aplikazioan, eta hori da, nik uste ikastaro honen berezitasuna, eta danok asko ikasiko dugu hortik, seguru, ze erramintak, baliabideak falta zaizkigu, osea, marko teoriko horren sakontasunetik haratago behar ditugu erraminta praktikoak eta erabilgarriak gero gure gelatara eta gure ikasleengana ondo eramaten eta bideratzen jakiteko, ezta? Ze guk ere ez daukagu askotan horre ezagutza edo baliabide nahikorik. Orduan azpimarratu nahiko nuke hori, gaiaren gaurkotasun eta interesaz haratago eta antolaketaren elkarkidetza sare horren balioaz gainera, pixka bat enfokea ere praktikoa, erabat pragmatikoa eta erabilgarria izan dela, eta hori benetan eskertzekoa dela. Eta esker bereziak eman nahi nizkieke, benetan antolatzen ibili dianei, enekoitz, eta etorri zareten da noi noski, gracias Txaro por venir, eta, placer bat hemen egotea. Mila esker. Barik ezer gitxi dauka gaineratzeko. Eskarrak eman ezkiok gure, nolabait hemen egotaren ardura edo errua ere badauka guk, nik horrein dela 25 urte parte hartzen duen guko ikastarotan orduko hartan ez biarritzen. Ekonomilaria nintzen, ekonomilari frustratu eta orduan biologoekin juten nintzen. Eta arek markatu zidan pizkan nire bidea, gero Josebarekin nintzen egiten egonen, da ondala 10 urte berriro egon nintzen hemen, eta aurten berriro hemen da. Orduan eskarrak eman nuen guri halako foroak sortzearen, Nik ni Ekopolen izenean nago hemen, Ekopol da EHUko ikerketa talde bat, hemengo hainbat paneltako partaide dira, Joseba, Nerea eta Oiane besteago txarto esanak zuzendu nahi baduzu eta gu gara disiplina arteko ikerlan egiten dugun talde bat, ingenieriak, soziologoak, ekonomilariak, antropologoak, zientzia politikotako jendea, eta beste hainbat disiplinatako jendea, guk elkarlanean lan egiten dugu, uste baitu edo saiatzen gara bintzat, ez da erreza elkar ulertzea, eta gaur ere uste dut horiak eran gertatuko dela, baina uste dut transizioeko sozialak hezkuntza eredu zaharkituetan oinarritutako jakintza metatzeaz aparte behar duela ikuspegi berri bat, eta hori elkarlanetik bakarrik sortu daiteke, Eta zentzu hortan uste dut gaurko jarduera, hor ale txiki bat behintzat ezarri dezakela, eta nik ikusten dut meta-eksperimentu bat bezala, disiplina anitzak gustartzen baditugu, ekonomia sozial eta solidaria, ekonomia ekologikoa nolabait esatearren, hezkuntza, norbaitek bermere emat badauka uzelan urtengo da, esan dezala, nik ez daukat, baina uste dut, saiakera bera da merezi duela, eta ni antolatzaile lanetan egonez apurtxo baina batez ere akuilu izan dira Enekoitz eta Unai, eta oso eskertuta nago, nik ere ikasteko aukera izatearren, eta espero du denuntzako probetxugarri izatea. Oso, no.